Tolosan dago egoitza, duela 3 urte sortu zen, eta gaixotasun kroniko bada, neurologikoa, eta gaixotasun honen ezaugarriak dira, pertsona hauek tikak dituzte, motorrak eta gero fonikoak ere bai. Gaixotasun hori lotuta beste pertsonaren jokabide arazoak izan dezakete, eta aurrengan 5 urtetik aurrea sortzen da gaixotasun bat izan daiteke, 18 urte bitartean esaten dute sortu daitekeela gaixotasuna, eta betirako da. Esan ziguten, zegoela gaixotasun bat buruz gaialdi bat, eta komentatu dut taldean, eta esan nuen, solidario izan nahi genuela gaiekin, eta bertan parte hartzea erabaki genuen, eta atope, gaiekin. Gora gu! Ibaikaron elkartekoa gara, eta gaurko estropada festa elkartean entzako jazko. Kaixo, Gutxuneren Negoak elkartekoak gara, errenteri gatoz, gure eginkizuna, gure nahia da beste umei laguntzea, eta oraingoan gu beste elkarte bateri laguntzera gatoz. Eskerrik asko, horretak eta asoziazio guztiak bere babesa eta parte hartzeagatik eta festaren.